Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, gaur apirilak 15, artearen mundu eguna da. 2012 urteaz geroztik ospatzen dugun eguna arte plastikoen nazioarteko elkarteak proposatu zuen hau, 2019tik aurrera ofizializatu egin zuen UNESCOk. Arteak sormena, berrikuntza eta kultura aniztasuna elikatzen ditu mundu osoan zehar. Arteak beti izan dituen ezaugarriak dira horiek eta beti izango ditu artistek eta askatasun artistikoak sustatzen dituzten inguruneak babesten jarraitzen badugu. Eta artea zaintzen badugu, ez badugu suntsitzen edo okerrago, ez badugu hazten. Beraz, zorionak artistei, baina baita zaharberritze lanetan aritzen zareten hoi ere. Gauak ez esaten dizunean loa eteten denen Arazoa da batzuetan artelanak galdu egiten direla eta ezin ditugula berreskuratu, adibidez, La Circassienne au Vent, Mary Joseph Blonden margolana, gaurko egunez desagertu zen, Titanic ontzia ondoratu zenean. 1912ko apirilaren 15ean Titanic itsasontzia ondoratu zen. RMS Titanic Britainiar bidaiari itsasontzi erraldoi bat izan zen 26.000 tonakoa. Amerikarako lehen bidaian izozmendi bat jo eta urperatu egin zena. Ez beharrean 1.500 lagun baino gehiago hil ziren. Denok ezagutzen dugu istorioa. Titanic bezalako ontzi baten maniobratzeko gaitasuna oso txikia zen. Zubian alerta jaso zutenean, makinea gelari dena atzera egiteko agindu eman zioten eta ontzia ababorrera birarazten saiatu ziren, baina ez zuten denborarik izan. Aurrez aurreko talka saiestu zen, baina ez albo kolpea. Bidaiariak ia ez zuten astindu aldia nabaritu, gaua zen eta gehienak lo zeuden. Thomas Andrewsek, Titaniceko ingenieriak, ontziaren sabela aztertu zuen eta denbora gutxian egiaztatu zuen ontzia oso kaltetuta zegoela. Branka urez betetzen hasi zen. Epikari heldu diogu gaurkoan entzuleok ikusten duzuenez, artelan batzuk uretan galtzen dira, eta beste batzuek su hartzen dute. Gaurko egunez 2019an Parisko Notre Dame katedralak su hartu zuen. Sutea arratsaldeko 7:00 gutxi inguruan hasi zen eta 100 pertsona bertaratu ziren sua ikustera. Katedralaren orratz nagusia eta sabaiaren 2 eren suntsitu ziren, eta elizaren barrualdeak kalte handiak izan zituen goiko hormetan, leihoetan eta hainbat artelanetan. 150 herrialde baino gehiagotan $1.000 milioi bildu zituzten katedrala berreraikitzeko lanetarako. Duela hilabete batzuk, abenduaren 7an ateak zabaldu zituen berriro. L'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité, près de Notre-Dame, parfois coule un drame, rumée de sa Paname, tout peut s'arranger. Quelques rayons de ciel d'été, l'accordéon d'un marinier, l'espoir fleurit au ciel de Paris. Eta sute batetik bestera gaurko egunez 2005ean Paris Opera Hotelak su hartu zuen, eta 21 pertsona hil ziren tartean 10 ume. Provence kaleko 76. zenbakian zegoen hotela erabat suntsitu zuen sua lehen solairuan piztu omentzen eta oso azkar zabaldu zen. Artearen mundu eguna, ez dakipa, niri gertakari ilunen egunere iruditzen zait begira. Kasu beste bat. Gaurko egunez 2013ko apirilaren 15ean Bostongo maratoiko atentatua gertatu ziren. 6 hildako eta 200 gora zauriturekin.
Arratsaldeko ordubiak eta 49 bi bomba leherrarazi zituzten Bolston Streeten helmugako marratik 180 metrotara. Maratoiaren irabazleak helmuga zeharkatu eta 2 ordura leherrarazi zituzten bombak, baina oraindik 5,700 korrikalari baina gehiago amaitu gabe zeuden. If only could, I'd make a deal with God, and I'd get him to swap our places. We're running up that road, we're running up that hill, we're running up that building. See if only could. Kirola eta ezbeharra lotuta, 35 urte betetzen dira gaur Hillsbrookeko tragediatik. 1989ko apirilaren 15ean gertatu zen Sheffieldgo Hillsbrook estadioan, eta bertan 97 pertsona hil ziren estadioko esien kontra zanpatuta. Hondamendia Liverpool eta Nottingham kluben arteko FA Cupeko finalerdietako partidan gertatu zen eta biktima guztiak Liverpooleko zaleak ziren. Partida hasi baino minutu batzuk lehenago estadioaren inguruetan zale pilaketak zeudela eta poliziak eraikinaren mendebaldeko ateetako bat irekitzeko agindu zuen. Ondorioz edukiera handiegia izan zen eta jende oldea gertatu zen. Eta gurean ere gertakari ilunak, 1983ko apirilaren 15ean goizeko 10etan Xavier Sánchez Erauskin bere abokatu Xavier Añuarekin zegoen Gasteizko Casablanca kafetegian kalez jantzitako bi poliziak ura atxilotzeko agindua zutela jakinarazi ziotenean. Erauskin.iora de Euskal Herriako zuzendaria zen orduan, eta hilabete eta erdi lehenago Europa Press agentziak jada bere atxiloketaren berri filtratu zen. Kazetari Gasteizarra Madrilen epaitu zuten, eta urtebeteko kartzela zigorra ezarri zioten, terrorismoaren apologia delitu egotzita. Goikoetxea eta Paolaza Euskal Islarien arrebei egindako elkarrizketa bat argitaratzegatik. 6 hilabeteko espetxe zigorra gehitu zioten Juan Carlos Borboikoa Espainiako erregeak Euskal Herrira egindako bisita epaitzen zuen El Paseillo y la Espanta editorialak. Espainiako koroari buruzko artikulu batengatik kartzela zigorra ezarri zioten lehen kazetaria izan zen. Baina apirilaren 15ari buelta emateko saio dotorea prestatu dugu. Izortze Santin Gomezekin zientzia klase izango dugu. Duela 12.000 urte desagertutako 8 erraldoiaren berpiztea eta gaixotasun kardiobaskularrak izango ditugu izpide besteren artean. Eta Maialen Teiabide ere badator, gainera zator bakarrik lagun batekin, omen dator. Atzo Blue Origin espaziontziaren hegaldiaren bidaia ikusten ere aritu ginen eta horren inguruan ere eztabaidatu nahi dugu. Bueno, a ber, espaziontzia deitzea horri ere ez dakit ba, Hasi gara eztabaidarekin. Bai. Tira eta baso laborategiaren inguruan ere ariko gara gurean Jone Maioz eta Koldo Arberasekin eta gai gehiago hori izango ditugu zuekin elkarbanatzeko. Beraz, geratu gurekin gaur apirilak 15 ditu eta asteartea da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin Julen Goikoetxe Arbego. Zue, no, jauna? Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri ez eizaran, egunon Andereño. Egunon! Eta izketan ari zaizuen hau ino, Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 9 eta 73 du apirilak 15, goizak 10 eta 15 minutu. Eta gu 15 izateko, ez dakit, 5 biderkatu beharko gineateke, ze 3 gara. Oi. Ez den 15, nahi nuen 15ekin bukatu. Oi, matematikak. Basandako entzuleok asteartea zuekin nola baite bideratzeko gogoz, iritsi garela ona, kafea sobran daukagu, eta denbora ere ezain sobran, justu xamar, baina indartxu ekingo diogu gaurkoari. Ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean.
Ongi etorri 1971 apirilaren 15 hontara. Jakin dugu alemaniarrek Berlingo mendebaldeko muga itxi dutela. Eta Goiuri eta Julen pentsatzen ariko dira, tipo toto. Bai, ez dakit, Louis Armstrongen Black and Blue kantu honek eraman 70ko hamarkadara eta garaiko irratsaioetara. Eta noizbait 70ko hamarkadan norbaitek kontatuko zuen, Berlingo harresia eraikitzen hasi zirela, eta hori gertatzeko Alemaniarrek mendebaldeko Berlin hartu dutela, eta horrelako kontuak. Baina lasai entzuleok 2025 urtean gaude, urtetxo batzu pasa dira, Louis Armstrongek kantu hauek kantatzen zituenetik, baina gaur esan digu egoi belatik, ez? Atzera begirako tikeri izango genuela, eta nik saioa, pixkate, atzera begirako musikarekin ere abiatu nahi nuen, baina maite dutekin abiatuko dugu, gunero bezala gure saioa, eta Julen sufritzen ibili da gaur. Zerbait okurritu zait azkenerako, Bai? Zerbait, baina zuek hasi nahi duzu, Ez, hasi. Aztinko zizuta bestela. Aizu, oraindik ere memoria usteko gaitasun apurba badaukat, Ez naiz hain zarra, Bueno, besterik gabe, ez dakizuek umeak zinetenean edo aste santuan oporretara joateko ohiturarik bazen duten etxean, gurasoekin edo kanporako planik egiten dute zenuten. Nik, bai, edo edo besterik gabe. Gurasoekin oporretan aste santuan ez, lana edukitzen zuten ere gurasoek lan asko egin dute, eta oporre gutxi urtean zehar, eta nik joaten nintzen, udaleku edo bi gau nire aisialdi taldearekin, bi gau etxetik kanpo pasatzera, inguruko herriren batera, ez horrela urrutira, baino bai, aste santuan, 3 egun etxetik kanpo ematen dituen, bai, txikitan. Igo, zu, goten altzinen kanpora. Umetan edo aste santutan? Aste santutan, umean nintzenean. Ados, bi baldintza esartuko ditu. Kasu zipitzik ere egiten, honek itzeuken hau, harri. Umetan edo aste santutan. Aitzaki bezala jarriko dut, izortze santinek idatzi idala, barkatu, sartu naiz baina burua joan zait, gero konetzezko naiz. Tarik nintzain esaten, lasei, bai, lorden gutxiagotan izango zara gurekin, eta horrela baliatuko dut, izortze pixka bat, Julen ikasurik egiten, arien nintzela justifikatzeko. Badakizu, bi gauza batera egiteko ere, adin badaukagu dauneko. Tira, baina joaten zinen edo ez? Bai, uste dut normalean gehiena eskiatzera joaten ginela. Bai, aurten aste santua berandu xamar iritsi dela esango nuke. Baina, bai, uste dute Pirin inguruan apirilaren 20an itxiko dituztela eski estazioak. Beraz, aurtengo aste santutan eskiatu nahi duenak beste norabide batzuk hartu beharko ditu, baina bai guk normalean joera hori izaten genuen batez ere gaztetxotan, ume gaztetxotan gero ziklismoarekin hasita eta ez dakit zerbait irtzeten ote ginen eskiatzera, zen nila demoraldi betean egoten nintzen eta horriako meriek, baina bai umetan behintzat bai eskiatzera. Ondo, besterik gabe, egin dizu galdera, guk kanporako iturarik ez genuen etxean, baina bagenituen hemen itzordu batzuk horrela bere garaian sortu zirenak eta gurasoen kuadrilarekin ziren bai hoietako bat edo beste, urte askoan eutsi zitzaienak eta gaur pentsatzen jarri naiz da esan du, da badirela urte batzuk foiek galdu zirela edo egiteari utzi ziotela eta hoietako bat izaten zen ostegunean, hau da nola baitere jarriko gara, aste santuko jende gehientsuena jai izaten dituen 5 egun hoietan, ez? Ostegunetik astelenerako hoietan, eta ostegunean egiten genuen bidaniara joate ginen kotxez, eta geroan, Ernioko joanetorria egin, eta gurasoen lagun batekin, bidaniko sozidadean, bagarrun jate izaten zen, ostegun santuko plana urte askoan, eta gero gogoan du, nola biltzen ginen ezan, arratsaldean bidaniko frontoian eta jolasean eta bat eta beste, eta gero beste urteroko plan bat izaten zen, aste santuko astelen horretan, larraitzera, bazkaltzera joate, eta larraitza ipatu da, nire haurtzaroan, nerabezaroan eta izan du ez, lotura bat aste santuarekin, ze guk ere kuadrilan, lehen da biziko eskapado hie, kanpin hartu eta aste santuan egun batzu pasatzera joan, eta larraiztik goran, aralarraldera joan da eta egiten genituen, eta larraitz bada leku bat, nik aste santuarekin disente lotzen dudana, eta hori, aste santua datorren honetan, aurten ez dut uste larraitzera joango nezenik aste santuan, baina badu niretzat leku berezia da larraitz zentzu horretan, eta horixe karen nire. Nik ere maite duta erabate zurearekin lotuko dut, Julen, zen ere zatere larraitzek badu oso zentzu berezia,
askotan familia elkartzeko dauden maitxo haietan eta izebek eta osabek eta gurasoek eta prestatzen zituzten xerra albardatu eta patata tortillak eta xerra albardatua bazela ez horrelako planifikazioetan oinarrizko jakia. Eta amonaren oroitzapen asko baditut amona gugandik oso gertu bizi zen, Tolosako kaletan ere topatzen nuen, baina egia da, larraitzeko merendero hartan askotan aritzen ginela, eta gero konturatzen naiz jonik, txikitan amonan ikusten nuenean, amona zela, baina amonak orduan hainbeste urte zituela, gazte zela. Hori da. Eta badaukat pasarte bat, gure txakurrak, hiltzeniko eta 3 urte nituela, jar izena zuen, hartzai aleman bazen. Eta segituan antzematen zuen txakurrek badute askotan doai hori, ez? Etxeko giroan eta familia giroan, jerarkia eta auskortasuna pentsatzen dut, ze amona komunera altzatzen balimazan, txakurra segituan amonaren albora joaten zan, amona komunera sartu da txakurra kanpoan geratzen zan eseita zai, eta amona komunetik ateatzeko arekin bueltatzen zan. Eta, klaro, amona puztu eginda, puztu eginda, txakurra arekin joan zela. Eta... Ze polita. Bai. Eta nik, larraitzere badut leku maitatu, eta zesantuekin lotuta beste hitzordu bat, izaten dela gurasoekin, aita tamarekin, barraskilloak karakolak atera joatea. Bai, eta gainera uste dut, hori badela amarengan jaso dudan, zaletasun bat, ez? Gauza txiki hoiek, ez dakit, mariskoan ere langosta zale baino nekora zaleagoak gara. Aragietan ere, oiasko egatxak, aragi gutxita ezurrasko, zalego, eta barraskilloekin, eta izan itxasoko karrakelak edo, horiekin oso zale, eta batez ere ama izan da horren oso zale, beraz, hori nire maite dutan, aste santutako plan karakoleroiek. Egin barko dugu unu ematen larritzera plana. Xerra albardatuak eta ensala de jarusa, mendi buelta egin eta, Igual udaberrian bigarren kafe bat larraitzeko merenderotik ingo du, Argi. Han mendizaleak gora eta bera dabiltzala eta... Argi. Oso jazero abiatu gara gaurkoan, oraintxe Charles Mingusen Fables of Fabus honekin, maialente jabide hemen balego hasiko zan esaten. Kontuz, baina hemen disko honetan hau gertatze zen, eta Charles Mingusek gero ikizuen hauta beste, eta denek dute, alde ilunen bat hortik. Zein da zure maite dute Juri? Nere maite duta da, urtean zehar, egun batzuk edukitzea, olentzeroren etorrera izango balitzu ezela. Hau da, txikitan, urtzaroko gaiak atera ditu Julenek, beraz, horri helduko diot. Zuek ere egiten zenuten, pentsatzen zenuten, 3 gau eta olentzero dator. 5 gau eta olentzero. Nik esaten nuen beti, 3 lo eta erregek. Nik hori zugandik ikasi dute, esaldi hori, 3 lo eta erregek edo 3 lo eta nerurteak, enuen sekulentzun. Nik txikitan, beti denbora horrela kalkulatzen nuen. 4 lo eta erregeak edo 2 lo eta udalekuak. Horrelakoak. Gustatzen zait, sentsazio hori edukitzea, tarteka, marteka, urtean zehar egia da, excitazio maila horrekin ezin garela bizi, eta orduan egunero balitz, edo aste guztietan edukiko bagenu zerbait, eta horrela egongo bagina, ez dakit hori antxita eta izango litzak eta ez ilusioa, baino, urtean zehar edukitzea horrela egun solte batzuk, imaginatu, 2 lau eta lagunekin noa nekazal etxe batera. Edo, 3 gau eta hegazkin bat hartuko dut nire ametxetako porretara joateko. Edo 2 gau eta pertsona hau etorriko da bere laneko bidai batetik. Horrelako gauzak. Sentsazio hori maite dut pila bat. Hau da, zerbait iristeko hainbeste gogo dudanean, hasten naizela kalkulatzen, egun hori iritsi baino lehen, zenbat lo geratzen diren. Zenbat lehen hau hasten zara kalkulatzen, ze kontua da, 150 lo eta ez dakiz zer, eta orduan pixkat ansiedadek ere gora egin dezake. Ez, izan behar du, gehienez 4. 4, bueno. 4. Gehienez 4, bestela da, claro, lasaitu egin behar zaitu. Gogoa igual jongo zaizu etortzeko. Kontua da, pentsamendu horrek lasaitu egin behar zaituela. Orduan, 150 gau eta, 150 lo eta ibizara, zaitu lasaitzen. Kontrakoa egiten du ez, pentsatzen duzu, dugu haindik 150. 10 gau kurduritzen zaituzte, baina 4 lausaitzen zaituzte. Oso ondo Inigo.
Laudorio guztiak zuretzat. Beha, du Julen pentsatzen nolako errematea egingo zura. Ez, ni... Ez baina, gian obedezu 5 minutu lagunik gabe, eh? Oh, yeah! Gutxiagogatik kendu dizkiote jendeari saioak, Baina, lausoa da, irratsaio honen zorroztasuna. Entzuleok, barkatu. Bale, ba, hoxe zen ere maite dut, Bai, Juleni bat eskaintzatik, Julen nolakoa zen Euskal Herriko itzuliko bigarren etapa. Ianoa. Kabroia, laua. Iraino rematatu goi. Egin dizu, 3 zurra. Guazen. Nahikoa da. Zer rematatu barut, kontatu dutena? Baintzuleok Zu hasi zara, luzatzen? Baintzuleok maite duta kontatu balin badugu jurik aurrera egin ezak gure. Kontatu balin badu, ez zuen zuen edo zer? Bai, ez, baina uste nuen, oraindik erremateren bato falta zela, hasi garen beste tontakeria esaten, Ez, hori, igual eten zaitugula. Ondorio gisa. Laulo, baino gehiago urduritasuna, lauloren azpitik lasaitasuna, eta ilusioa eta orduan. Sentsazio hori, zoragarria da. Bauaz gaurko gure lehen gonbidatuak orkestera entzuleok. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Biztiari beldur nion, orain berriz basoitxuari. Euskal Autonomia Erkidegoko lehen baso laborategia ezarriko denaren albisteak arreta deitu zigun duela aste batzuk. Gipuzkoako Albiztur udalerrian kokatuko den eremua izango da eta 25 hektareako azalera izango du. Esperimentaziorako, ikerketarako eta ikasteko eremu bat izango da eta inguruak biodibertsitatearen alorrean duen aberastasuna izan da baso laborategi hori bertan jartzerako orduan pisua izan duen arrazoietako bat. Egitasmoa zehatzago ezagutzeko asmoz gonbidatu ditugu bigarren kafera, Koldo Arberas, proiektuko teknikaria eta Jone Maioz, Gipuzkoako baso elkarteko zuzendaria. Jone eta Koldo, egunon eta ongi etorri bioi. Egunon. Urbildu mikrofonora. Oia, gerturatu beldurri gabe, bestela ez dula harrapatuko, jarri eroso, eta nik bi galdera egin behar dizkizuet. Bigarren kafeko galdera ofizialak dira. Ez dira galdera errazak. Aukeran ematen ditugu, bi egiten ditut eta bat aukeratzen duzu, baina bi etorri zeaten, nik uste dut batek bat eta besteak bestea erantzun beharko dola. Galdera botako ditut eta zuek erabaki zein erantzungo duzuen. Lehenengoa da, ea nola irudikatzen duzuen, edo nola gustatuko litzaizuekin izatea zuen hileta, zuen funerala. Toma. Hoi da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da. Etorriko balitz orain zinema zuzendari bat. Eta esango balu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baino pelikulan ezin dut kontatu jaiotzatik orain artekoa. Pelikulan kontatuko dugu soilik, zuen bizitzetako etapa zehatz bat. Galdera da, ea zein etapa zehatz aukeratuko zenuketen. Bi galdera horiek, eta bakoitzak erantzun dezala nahi duena. Biak nahi balin behazu hiletarena, biak hiletarena, Edo pelikularena, biak, baina, hoxe. Guk bota ditugu galderak eta orain zuen txanda. Bueno, pues... ni botako dut hiletarena, eta... Hala, ni arreglatu. Bueno, nire lagun eta familiako kide guztiak hor egotea, eta nirekin egon nire bizitzako momentu honetan eta txarrenetan egon diren pertsonak hor egotea, eta pues, ondo pasatzea momentu txarra izan ezean, pues, momentu ona izatea eta ondo gogoratzea nire presentzia. Erantzun ona? Oso ona. Eta Jonezuk? Bueno, nik pelikulana pentsatu harko, eta azkenan etapa asko daude nire bizitzan pelikula baten azaldu nahiko nituzkenak.
Baina, bueno, igual gogoan gehiena dauzketenak, umeak izan aurretiken, mendilanetan 3 neska ibili ginen lanean, eta 3 ere oso oroitzapen ona dauzkeu, mendilanetan ibili ginenean, eta gero, ume txikizieneko etapatxo hori. Perfecto. Bi galdera ofizialak erantzuna, orain bain, basola bategia hitz egin beharko dugu, ez da? Bai, ez, bestela, ondo erantzun dituzte galdera, baina uste dugu orain galdetuko diegun gaietaz, jantziak ere badirela, beraz, erantzun ona gehiago jasotzeko esperantza badaukagu. Jone, Koldo, baso laborategi bat aipatu dugu, laborategi bat datorkigunean horrela, laborategin inguruan ezagutza gehiagiz ez daukagunok, pentsatzen dugu, ez? Leku bat, non esperimentu asko egiten diren, proba asko egiten diren, askotan eremu itxiak, gela itxiak, imaginatzen ditugu laborategi modura, baso laborategi bat, nik horrela esan da, espazio ireki batean imaginatzen duan laborategi bada, ez da gizuzen nabilen edo oker nabilen. Ez bai, azkenan albizturko lursail batean da, eta espazio ireki bada, eta bueno, laborategin, zera da, azkenan probak eta ingo dian, landare desberdinekin, Koldozuk... Bueno, egingo dira Neikerrek lagunduko digu, dela investigazio zentro bat, forestal arloan aritzen dira, eta azkenean hemen daukagun arazo bat landuko dute, bandak deitzen direna, eta uste dugu kokapena ezin hobea dela, azkenean eremu horretan arazo hori larri samar dagoela, eta lagunduko digu horri ikusteko nola landare horiek besteekin konparatuta ondo aterako diren edo ez. Ona etortzen diren gonbidatu askoren gai ezagutzaren inguruan, guk gai horien inguruan ez du jakintza handirik izaten, beraz, akaso irudituko zaizue galdera orokorreiek egiten dizkiguzuela, baina kontu hori da, guk jakin egin edula gauza nola diren, arazo bat aipatu duzu, Koldo, bandaren arazoa, horrela, entzule orokorrean ulertzeko moduan nola azalduko zenuke, zein da arazo hori? Bueno, hori, pinuen arazo larri bat da, enfermedade agertu zen 2018an, hemen Gipuzkoan asko egin duela min pinuei, eta azkenean pinuen azalera jaisten ari da askar, eta problematika handia da, eta hori babesteko eta gure basoetako propietario eta jendeari laguntzeko, landare hauek egingo dira, eta nola... Proiektu bada, horre Galizi, Castilla León, Euskadi, eta jazta, eta 3 komunidade horien artenko proiektu bada, eta 3etan ezarriko da, olako baso laboratorio izenekin leku konkretu bat, hemen Gipuzku aukeratu da, Koldo kondo sandun bezala, ingurue gaitze, deixente kaltetuta da olako, eta gero aparte, zona hori baitere aukeratu da, ja horko baso jabe batzuk, espezie aldaketa batzuk iten nahi delako, eta espezie horiek baita ere gaitze badabilen odaoen inguru hortan, ber nola konportatzen dien, da gero espezie hauekin ere probatuko da hobekuntza genetikokin, eta horiek gero mendia manda, olako inguru batean, inguru hortan, nola funtzionatzen duten. Ez da bakarrik, nire iruditzen zait azkenen oso ondo datorrela, edo zein espeziekin ere lanketa hori iteko, ez ikasi nolain behar dan ariketa hori, azterketa ariketa hori, hortarako ez hobeto datorren leku bada albizturko, ezin arbol motakin
jokatzeko leku emateiu. Beraz, aukeratu den lekua ez da ausaz aukeratu. Horre ere aukeratzerako orduan, ezaugarri zehatz batzuk edo behar ziren, eta hori egoki ikusi duzu lekurik egokiena bezala. Bai, osea, azterketa bat inda, leku gehiago ere konparatu dira, eta bueno, hoi aukeratu da, balen esan deun arrazoi guzti hoiengati. Laborategia aipatu dugu hasieran ere, imaginatzen dugu lauk, proba asko egiten diren leku bat, hemen ere, antzera izango da, proba asko egingo dira? Bueno, egingo dira landare mota batzuekin, pinuak. Azkenean Galizia, pues Gaztela eta Leoi eta Euskadin egingo dira hiru laborategiak, eta badaukagu arazo batzuk, pues adibidez Galizian nematodoarekin, pino silvestrearekin, hemen bandakin, eta Gaztela eta Leoi ere. Eta azkenean egingo dira probak landarekin, pues egokitzeko zein diren onenak hor landatzeko, eta kaltetuak izaten badira, pues aldatu aldiren edo ez. Hor, irakurri dugu, esan dugu, duela aste batzuk izan genuela egitasmo honen berri, eta egitasmo horren berri ematen zuen albiste horretan, jone irakurri genuen, osasun arrisku larrian dauden eremuak bezala izendatu direla, zentzu horretan ez dakit, alde batetik, helburuen inguruan pixkat hitz egiten, alde batetik badago osasun arrisku larri hori ekiditen saiatzeko neurriak hartzea, eta bestetik orain Koldok aipatzen zuena, etorkizunari begira zer egin daitekenaren inguruan ere ikertzea, bi helburu nagusi horiek izan daitezke? Bueno, hortan da, ez? A ber, bai da, gune hau, osea, eta konkretuki, bueno, nahiko azaltzen nahi da, gure baso osasune nahiko larri da hola, ez? Osea, ikusten zaio basoai behai ere bai. Eta, bueno, hoi aprobetxatuz, hemen inguru hoi aprobetxatuz, hortan aigea baitare lanketa hontan, edo proiektu hontan lanketa hontan aigea. Eta, bueno, gero hortiken nik emaitza hoiek ondo etorriko zaizkiu, bai jakiteko ze konponbide dauzkion, edo ze arrisku horrei aurre iteko, edo gutxitzeko bintzat arrisku hoi, ze pauso, ze gauzek nola egin behar dien, espezie behaiek ere, nola demostratzen duen, nola erantzuten duen, hortako prestatutako lekun, eta behaiek aurre iteko prestatutako genetikoki eta izango die, gauz hoiek denak, espalima deu ikertzen eta espalima ditu probak iten, ez dugu inoiz jakingo ze aukerak dauzkeon. 25 hektareako azalera bati buruz hitz egiten ari gara, eta hoietatik bi egokituko dira datuak biltzeko, eta baso eredu berritzaileak aplikatzeko. Baso eredu berritzailez hitz egiten dugunean, gutxi gora berra horrela esplikatzeko zeri buruz ari gara hitz egiten? Bueno, azkenean hemen beti, gure mendien azalera guztia edo ia guztia, koniferak eta eukaliptos eta daude landatuta, eta azkenean jendea orain arazo honekin ari da landatzen beste konifera mota batzuk, eta azkenean hori ere behar da, baina ere behar da konponbide bat arazo hau urteekin lortzea, eskaltetxea mendi guztia, eta gure familia edo landatu duten espeziak ere horrela jarraitzea eta landatzea ere hori. Eta, azkenean, hain entzuna daukazuten aldaketa klimatiko hori dela, eta horren pean suposatzen da etortzen nahi zaiuna, eta aldaketa klimatiko horri resilientek izateko gure basoak, bai bertako landare igual beste prozedentzi batzutatiken datozenak inporatuko beharko genuke, edo baita ere beste prozedentzi batzuk ez bertako, baizik eta baita ere kanpoti datozen landarek, ez da probak iten beste landare batzukin, gure basoak nola funtzionatzen duen.
bueno, gutxora bera hortako da bieta ere hau dena. Sarreran aipatu duzu, zuk zeuk, Koldo, alamuzko elkarlan bat ere badela hau, ez? Alde batetik Neiker nekazaritza ikerketa eta garapenerako euskal erakundea, Lurrizan baso ikerketa zentroa, Valladolideko Unibertsitateko fundazioa eta nekazaritza eta elikagaigintzako ikerketa eta teknologiako institutu nazionala daude, proiektu honen atzean, edo egitasmonen bueltan. Pentsatzen dut, baso laborategia hau martxan jartzerako orduan, aipatu ditugun erakunde horien guztien elkarlan horretan, bakoitzak bere informazio ematea, ez, bere esperientziak eta bere aletxoa jartzea garrantzitsu izango dela, nola baitere gero zer egin behar denaren inguruan elkarlan moduko bat edo elkartuta lan egin ahal izateko. Hori da, azkenean hau da talde bat, eta denok lagundu behar gara guztia ondo ateratzeko, eta azkenean zentro hauek garatuko dituzte landare berriak eta landaren mota berriak, eta hori balioko zaigu prozesu hau aurrera eramateko eta baso erresilientea aurrera eramateko. Horrelakoetan, gaur egun oso azkar bizi gara, Jon, dena bapate egun batetik bestera nahi ditugu konponbideak, soluzioak, emaitzak, aldaketak, pentsatzen dut baso batetaz hitz egiten ari garenean, baso laborategi bat martxan jarri, aipatzen ari zarete, landare berriak probatu, zer funtzionatzen duen, zerrez, denbora tarte luze bat, epe ertain edo luze batera hitz egiten ariko garela, honek emaitzak eman alizateko, pentsatzen dut datorren astean ez ditugula proiektu honen emaitzak ikusiko, askoz arnaz luzegoko proiektu baten aurrean gaudela. Bai, eta hoi hartu behar dugu erronka bat bezala baita ere ez, badakigu basoa epe luzeko proiektu die, eta azkenen hortako dau baita ere albizturren, guretik engertu, Neiker eta zentru horiek ere gurekin daude, beti ere epe luzerako lanketa bat itxeko asmoa dugu hor. Gero hau, Boskes laboratorio bezala entzun dezuzu, baina sare bada, sare bat osatzeko asmoa da. Orduan, benetan, hortiken balio duen datok ateatzen bali madio, balio duen gauzek ateatzen bali mazaizkiuske, beak ekarriko gaitu horren mantenua ez, mantentzen zeitzea, edo hor ikertzen zeitzea, edo beak ekarriko goi. Gero, akaso emaitzetan ondorioak aurrera atera beharko dira, eta akaso egin dudan galderarentzako erantzunik oraindik ere ez dago, baina albizturren ateratzen diren emaitzak, albizturtik ateratzen diren ondorioak estrapolagarriak dira inguruko lurraldetarako, edo oso gauza fokalizatuaz hitz egiten ari gara, eta eremu bakoitzean bere azterlan eskatzen duen gai baten inguruan ari gara. Nik beti esaten dut zorionez, hemen klima ona daukeu eta bakarrik desberdine bada, baina gaitza aldetiken Euskadi mailen hiru lurraldetan antzeko arrisku dauzkeu, ez da aldaketa klimatiko baten aurren ere antzeko arazok dauzkeu. Orduan, gure lurralderako bai, eta gero guregatik ikasten dana, edo Galizin behaien ikerketatik ateratzen dana, ziur bata besteai estrapolagarrik izango diela, hainbesteko aldaketik ere ez da. Azkenen hemen ere una diferenteak daude, eta una diferente bakuitzen bere ezaugarrik dauzkea, eta hemengo una bakuitzek batzuk Galizirako balioko eta alderantziz. Eta, Koldo, aipatu dugu, laborategi bat izango dela, laborategietan esan dugu, ikerketak egiten direla, ikasteko ere balio dute, azkenean ikertzen ari denak ere datuak jasoala gauzak ikasten dituelako, zentzu horretan, laborategi honetan, nork hartuko du parte, nork egingo ditu ikerrelan lanak, esan nahi dut, jada ezarrita dago, edo, arlo honetan ikasketak gauzatzen ari diren ikaslegeri izango dute bertan ikerketak egiteko aukera, edo hori definituta dago? Bueno, Neiker azkenean, beraiek parte hartuko dute prozesu honetan, eta beraiek datuak hartuko dituzte, eta hori ikasteko eta ikasleak joaten badira praktiketan, edo hor ikasial izango dute nola eraman prozesu hau eta datu hauek. Eta pentsatzen du zentzu horretan ere, ikerketa egiteak berak erakutsiko duela, ez? Ikerketa hori ondo egiten ari den eta jasotzen diren emaitzen arabera lehen aipatzen genuen, ez? Laborategietan askotan egiten den entsaio eta errorearen arteko formula hori ere aplikatu beharko dela horrelakoetan, eta pentsatzen dut zuen lekuan ere pazientzia hondiko prozesuak izango direla.
Bai. Gero hemen, lehengo galderari koldori pixka bat eskua botatzeko da, hemen monitorizazio ariketa batekin hasteagoa zoain, eta hortiken gero jasotzen dan guztie, netzako hemen ingurutako eskoletako, fraisoro bateko ikasleek edo, azkenen behaientzako baitari izan behar du leku horrek eredu bat, ez bakarrik boske laboratorio horren zea, baizik eta formakuntzarako ere, ondo etorriko dan eremu bat da, eta izan behar du. Beraz, ikusten ari gara, Goiuri, lehendabiziko pauso txoiek ematen hasiko direla, lehendabiziko datu bilketa hori edo egingo da, horri forma ematen hasi, eta Koldo pentsatzen dut, horrek berak ere aurrera begira, hasieran hartzen den bideo hori zuzena ote den edo zuzena izango da ziurrenik, baina kaso, pixka modifikatu edo egokitu behar ote den, etengabe ikasten joateko prozesu izango dela, bai, zuentzat ere. Bai, guretzat ikasketa kontinua izango da, eta azkenean gu nahi duguna, beti resultado edo izatea, baina, pazientziaz eta ondo lantzen nik uste dut lortuko dugula eta aurrera eramango dugula. Guk ere kazetariok beti Goiuri lerroburuak titularra nahi izaten ditugu, baina kasu honetan uste dut Koldo azkena esan duen horrekin geratu behar dugula, hau oraindik hasten ari den zerbait dela, eta kasu aizu lehendabiziko harri hau eta hartu eman hau jarrita, etorkizun batean ere, Albizurko baso laborategi horren inguruan, hitz egiteko gonbidatu genitzakela. Nik azkeneko galderatxo bat daukat, iristen zaizkigu tarteka, marteka, albisteak, eta badirudi azken aldian gehiago kezkatzen gaituela zuten kontuak, honek ere balioko du zutei nola aurre egin edo etorkizun batean zute gutxiago nola eduki ikasteko? Zuten gaie, hoi badakiu zer dan, azkenean zutei aurriteko, behar dana da basoa gestionatuta dotea, basoa kudeatuta dotea, zainduta, bideak konponduta, bideak ere zuhiltzaileak eta iriste komun daudela onda, azkenen daui zerk ematen du basoa aktibo onda, azkenean basogintza aktibo bat eukita, horrek bai da herramientaik potentena zute bati aurriteko. Espezie hauekin, hauekin gehiago, baso aktibo horiek gauzatzeko, balioko lukete, horti lortzen deun emaitza horiek, ezta? Hortan landuko luke. Pista jarraitu beharko diogu proiektu honi, Joan? Bai, lehendabiziko kafe hartzera gonbidatu zaituztegu, saione bigarren kafe izena du, beraz, bigarren horretarako gonbitea ere, berandu egi baino lehen, eta lehendabiziko zuen ikerlan horiek aurrera doazen neurrian, bigarren horretarako gonbitea ere luzatuko dizuegu. Koldo Arberaz eta Jone Maioz, mila esker, Albizurko baso laborategi horren nondinorakoak azaltzegatik, eta esan dagoa, hurrengo batean, gehiago. Vale, zuei esker. Eskerrik asko. Ondo izan. Keep calm and bigarren kafea. Ikasle gehienak oporretan dauden garai honetan, guk kontrako bidea egingo dugu eta kuadernoak prestitugu zientziaren inguruan gauza berriak ikasteko. Izortze Santin Gomez Euskal Herriko Unibertsitateko doktorea da gure irakasle partikularra eta ohiko moduan zientziaren alor ezberdinak ukitzen dituzten gaiak proposatu dizkigu gaurkorako ere. Duela 12.000 urte desagertutako otxorraldoiaren berpiztea, gaixotasun kardiobaskularrak eta herpes zosteren aurkako txertoa hartzea dementzia arriskua murriztu dezakeela dira, nolabait azaltzea aldera gaurko lerroburuak. Baina, guztiak galetzen hasi aurretik, gure irakasle ere agurtu behar dugu. Izortze Santin Gomez, egun honeta ongi etorri? Kaixo, egun ondan hori.
Esan dugu ikasle gehienak oporretan izortze, uste dut zu oraindik ere ez da? Ez, eta unibertsitatean ikasleak ere ez, Oraindik ere ez, unibertsitatean, ara. Bai, bihar arte klasea daukagu danak. Zer den Julene, unibertsitate garaietatik ere urrun geratu garela dagoeneko? Bai, baina nik inguru hementzate gaztetxoak eta oporretan ikusten ditut atzo ere aipatu genuen, ez? Hemen bigarren kafeko laborategiaren paretik, urte sasoi honetan somatzen dugula hori, urtean zehar pasatzen ez den jende asko pasatzen dela, gaztetxoak eta harritutak geratzen direla hemen nola irratsaio bat egiten den, baina bueno, ez da oso serio esate hau, baina nik oraintxe zalantza egin dut bihar unibertsitatean klase eman behar duan, ala ez. Nere buruan baiezkoa zegoen, baina... Ez da bat ere serio hori zuk esatea. Bueno. Ez, baina izortzek esan du baietz, ez? Bai, bihar klasea dakagu, Klasea daukate. Zuk ez ezaukiko. Nik ez daukat. Nik esango nuke ez. Nik ikasle nintzenean zure unibertsitatean ez nuen klaserik. A ber, dena argi geratze aldera, izortze nik asignaturatxo bat ematen dut karrera baten barruan, konkretu batean. Orduan, eta 4 hilabete batean, orduan banaiz, nahiko irakasle satelitala. Nik badaki noiz hasten naizen, eta nire buruan, asteazkenero, bihar igual... Unibertsitateak kristaua da. Imaginatzen duzu bihar goizeko 8 laurden gutxiagotan agertzen naizela klasera, eta, ai ama... Oso ondo, jarraitu zuek, baina izortzek salbatu dit asteazkena. Ba, ez bada begiratu. Oraintxe begiratu dut nire irakasle atal honetan, enaizela inoiz aklaratzen, baina saiatuko. Bueno, sarera eredugarri hau eta gero, sartuko gara gaurgorako prestatu ditugun edukietan, izortze, 8 erraldoia duela 12.000 urte desagertutakoa berpizten lehendabizi, denola saitze aldera, zenba du egitik eta zenba dauka honek clickbaitetik. Clickbait totala esango nuke nik. Totala. Bai. Eta ez da lehenengo aldia, esan nahi dut, orain dela igual entzungo zenuten, orain dela hilabete edo, enpresa berak esan zuen mamutiletxua berpiztu zuela. Bai, orduan berdina dira. Rollo berdinarekin datoz. Reinzidenteak dira. Bai, eta bueno, kuskuseatu dut pixka beraien web orrialdea eta ez dira hor geratuko, Dodo deitzen deneko hegazti bat ere berpizteko komatxoen artean intentzioa daukate eta baita ere Tasmaniako otsoa. Orduan, bueno, hortan dabiltza, dirua gastatzen. Bueno, Colossal Bioscience izeneko hor argitaratu da behintzat berria, eta konta iguzu, beraiek berpizte deitzen dioten hori horrelako ulertzeko moduan zer izango litzateke? Bueno, beraiek egin dutena izan da, gaur egun existitzen den 8 grisa hartu, bai? Eta gero, 8 erraldoiaren genoma aztertu dute fosil batzuetatik, bai? Orduan, 8 erraldoiaren genoma horretan ikusitako gene batzuetan dauden aldaera genetiko batzuk hartu dituzte, eta horiek integratu dute gaur egun ezagutzen dugun 8 grisaren genoman, bai? Adibidez, handiagoak izateko, hile txuriska bezala izateko eta asko zile gehiago izateko, eta bestelako ezaugarri batzuk, hori itxura fisikoari eragiten diotenak, ez? Orduan, eraldaketa horiek 8 grisaren enbrioietan egin dituzte, gero enbrioi horiek sartu dituzte txakuremeetan, eta txakureme horiek transgenikoak diren 8 grisak erditu dituzte, bai? Baina azkenean besterik gabe dira 8 gris transgenikoak, zeinetan gene batzuk aldatu dituzten, eta horiek ezaugarri fenotipiko itxurarenak eman dizkiela, eta listo, hori da egin dutena. Beraz, berpizte, 8 erraldoia berpiztetik kontatu diguzun honetara izortze, eta horrela gu adituak izan gabe eta kontatu diguzunarekin bakarrik, soma dezakegu alde nabarmen xamarra dagoela. Oso nabarmena, ez azken finean, desagertutako espezie bat berpizteko zer egin daiteke, bai, zerbait egin badaiteke. Egin daitekena, ingenieritza genetikoa erabilita izango litzateke klonatu. Bai? Nahi baldin baduzu, espezia berdin-berdina izatea, genomaren aldaera guztia berdin-berdinak izatea, klonatu behar da, ez? Bere garaian doli ardiarekin egin zuten berdina, bai? Arazoa da hori metodologikoki desagertutako animali batekin oso zaila dela, ez? Azkenean fosil batetik erauzi behar duzu DNA, eta DNA hori normalean ez dago osoa esan dezagun, ez? Hori, ez dago egonkorra, urte asko ditu, ez dago ondo kontserbatuta, eta hori egitea oso zaila da. Orduan, gaur egin dutena, enpresanak egin duena, izan da,
besterik gabe beste animali transgeniko bat sortu, egia da metodologia interesgarria izan daitekela beste gauza batzuetarako, bai? Baina besterik gabe ez dute zer berria egin, esan nahi dut animali transgenikoak ugari egin izan dira azkenen urteetan. Eta Izortze horla pixka bat zientzia komunitate barruko ikuspuntua jakina izate aldera, horrelako, zagit, komatxo artean esan da ere, enpresa hauek hirukoa jaurtitzen ari dira, ez? Azken batean ari dira egiten dutena erabat puztutzen eta beste izen bat ere ematen, zientzia komunitatean horrelako jokabideak nola hartzen dira? Bueno, horrela gertatzen da ere, esan dezagun zientifikoen artean, enpresetan ez dauden zientifikoen artean, ez? Eta gero baita ere, komunikabideek berriak nola hartzen dituzten ere, ez? Azkenean asko gustatzen zaizku olako lerroburu ponpoxoak kaleratzea, ez? Orduan hor, bien errua edo esan ezagun izan daitekela, ez? Berez niri ez serioa iruditzen. Nik uste dut gauzak beste modu batera saldu behar diela, ez? Ezu norbaiteri esaten badiozu, eske 8 erraldoia berpiztu dut. Segurazki populazioaren gehiengoa hala ulertuko du eta hala sinestuko du, ez? Eta orduan nik uste dut gauzak diren bezala azaldu behar diela. Eta gainera niretzako galdera garrantzitsuena da, zertarako balio du honek, ez? Esan nahi dut, gaur egun gizarteak dituen erronkekin, oso potentea dienak, dirua hortara bideratzen da? Ez dakit, nik uste hori dela benetako galdera, ez? Izortze aipatu duzu, propagandatik edo izan dezakela, baina aldi beran esan duzu metodologia bera, beste gauza batzuetarako interesgarri izan daitekela. Zertarako balio dezake metodologia honek, esate baterako? Bueno, azkenean ingenieritza genetikoa, ez? Dala beraiek erabili dutena, ez? Aldaera genetikoak sartu eta kendu genoma batetik, edo gene bat sartu edo kendu. Adibidez ikerketarako oso baliagarria izan daiteke, ez? Gaixotasunen ereduak sortzeko, horrelako teknika garatzea ondo dago, ez? Imaginatu nahi duzula gaixotasun konplexu bat aztertu, eta behar duzula sagu eredu bat. Sagu eredu horretan, genoman hori, geneak, gaixotasunarekin erlazionatutako geneak sartu ezkero, eredu bat daukazu oso baliogarria izan daitekena, ez? Hori gaur egun egiten da, beraz ez da oso berria, baina interesgarria da, teknika didagokionean, eta gero epe ertain eta luzera, inkluso terapia genikoari begira, ez? Etorkizunean gai izango bagina albondoriorik gabe, ez dakit, enbrioietan gaixotasun batekin erlazionatutako gene konkretu batzuk aldatzeko, barko genuke gaixotasun horiek prebenitu, ez? Orduan alde horretatik interesgarria izan daiteke. Ez da zerbait bere aldean egin daitekena, baina hor oinarria jarria dago eta etorkizunean erabilgarri izan daiteke. Beraz, lehenengo gai honen tatik atera behar duen ondorioa, hori da, jasaten baldin badigute ez dakite, dinosaurioak berbiztuko dituztela, kontu pixkatekin hartu behar dugula, eta horren atzean zer dagoen, apur bat hobeto bintzat, ulertu dugula. Kaso inigo, amaikak ere baditugun honetan, laster jarrituko dugu Izortzerekin, baina azken orduaren bila joango gara. Hori egingo du, segituan gara Izortze Santinekin, baina bagoaz azken ordukoaren bileko saltotxoa egitera. Oñatze Izpuru lankidea preste dugu, eta Oñatze, egunon? Egunon entzule guztio bai, egunon bigarren kafeako lagunok. Momentu honetan elkarretaratzea ari dira egiten Usansoloko eta Basauriko Bridgestoneko lantegietako beharginak dakizuenez gaurkoan beste grebe egun bat, 3. grebe eguna baitute 324 behargin ez kaleratzeko edo horri aurre egiteko mobilizazioak dira hain zuzen ere. Eta horri lotuta espero dute datorren astean zuzendaritzarekin egingo duten bilkura jarrera eraikitzaileagoa izatea. Momentuz kaleratzeak planteatu bai, baina ez dielako industria plan baten inguruko beste ezer aurkeztu eta beraz kezka nagusia horixe da. Orain kaleratzeak egin bai, baina ondoren plantaren etorkizunari lotuta zer arraio gertatuko ote zaien. Zentzu horretan adierazpenak eta mobilizazioak aipatzen ari garen moduan Usansolon eta Basaurin Bridgestongo planta horietan ematen ari direnak. Bestalde gaurkoan Iranen inguruan adierazpenak egin dituena Donald Trump bera izan da, negoziaketak bai, baina kasu honetan, negoziazio horietan baldintzetako bat jarri du bere programa nuklearra etetea. Jon Telleria. Datorren larun batean Erroman elkartzekoak dira Estatu Batuak eta Iran azken honen programa nuklearraren inguruko adostasuna bilatu asmoz. Bilerarako egun gutxiren faltan Washingtonen baldintzak berretsi ditu Donald Trumpek. The only thing is, one thing, simple. It's really simple. They can't have a nuclear weapon. Armamentu nuklearrik ezin dutela garatu esan du Trumpek eta mehatxua gehitu du. Zerbait gogorra egin behar badute egin egingo
egingo dutela. If we have to do something very harsh, we'll do it. And I'm not doing it for us, I'm doing it Kastari for the galetu world. diote ia horrek instalazio nuklearen aurkako eraso bat ekarriko lukeen. Does that include a potential strike on Iranian nuclear facility? Of course it does. Baietz anoski zioen Trumpek, gehituz armamentu nuklearrik garatu ezean herrialde bikaina izango litzatekeela Iran. Nuclear weapons. If they have nuclear weapons, they'll never get a chance to be a great country. Azken orduetan aldebiko bilera ugari izan dira larunbatekoa prestatze aldera Errusiara joatekotan da aste honetan Iraneko atzerri ministroa. Gainera, Irango eta nazioarteko energia atomikoaren arduradunek ere aldebiko bilerak izan dituzte. Uranio aberastuaren ekoizpena da, gai giltzarria. 160 arte aberastean nahi luke Iranek, bomba atomikoak ekoizteko behar den 90-tik urruti, baina 2015ean estatu batuekin adostutako 5,77tik oso gora. Teheranek helburu baketsuak dituela dio. Washingtonek ez dela fido. Hala beraz, horixe nabarmentzekoa, kasu honetan ikusiko da gatozen orduetan, zenolako hartu emenak izaten diren bi alden artean. Bueno, errepidei begiratuko diegu ere, eta momentu honetan esan, lehen aipatutako istripuak badirudi, lasaitu direla, Gipuzkoa 20an zen, oztopoetako bat, eta hori gaindituta, momentuz lasaitasuna dela nagusi dio. Trafiko zuzendaritzak, onaino beraz kontatzeko genuena lagunok. Eskerrik asko, Natzaiz-Puru, eta guk aurrera egingo dugu, eguerdiko 12etan informazio gehiago izango dugu hementxe naiz irratia. Momentuz, bigarren kafean, oraindik ordu betetxo zuekin gozatzeko. I was born to be a bad human, but I was raised to be a. So I live between heaven and hell, waking up every time feeling shame. I was mentally screaming out loud. Bueno, izortze 8 erraldoiak eta clickbaitak albo batera utziko ditugu, eta oraingo honetan pixka bat gaixotasun kardiobaskularrak hartuko ditugu izpide. The New England Journal of Medicine webgunean topatutako artikulu bat ekarri diguzu, eta nik nolabait ere lerroburua edo izan daitekena irakurriko dut. 5 arrisku faktorek eragiten dute gaixotasun kardiobaskularren karga globalaren 40%. Hipertentsio arteriala, hiperlipidemia, pisua, diabetesa eta tabakismo. Hori izango litzateke lerroburua izortze. Joango gara, gai honek edo lerroburu honek dituen ertz ezberdinen inguruan hitz egiten, baina nolabaiteko sarrera bat egite aldera zertaz ari gara. Orain ja pasa gara lan serio bati buruz hitz egitera, bai. Lan hau ikaragarria da, ikaragarria. 2 milioi pertsona parte hartzaile egon dira, mundu osoan, 133 kohorte, 39 herrialde, eta, hemen aztertu dutena izan da, ze faktore dauden gaixotasun kardiobaskularra garatzeko arriskuarekin erlazionatuta, eta horietatik hiltzeko arriskuarekin erlazionatuta. Bai? Orduan, ikusten dutena da, hori, zu komentatutako 5 faktore horiek kriston garrantzia dakatela. Orduan, pertsonek dauzkatenak 5 arrisku faktore horiek 24 arrisku gehiago daukate horrelako gaixotasun bat pairatzeko, eta niretzako ikaragarria izan den datu bat da, 5 arrisku faktoretatik bat ere ez daukaten pertsonek, mediaz 13,3 urte gehiago bizi direla. Eta orduan niretzako 13,3 urte pila bat iruditu zait diferentzia ikaragarrizkoa dela. Orduan, lana oso ondo dago. Ez digu kontatzen ezer ez genekiena nolabait, jakin bagenekien, justu 5 parametro hauek oso erlazionatuta daudela gure bizikalitatearekin eta gure osasunarekin, Baina, ikustea benetan daukaten pisua oso handia dela, bidea ematen digu, nolabait delineatzeko edo aztertzeko estrategiak hain zuzen ere, 5 arrisku faktore horiek gutxiagotzeko populazioan eta populazio osasuntsuago bat izateko nolabait. Kasu horretan, izortze ez dakit, bizimodu osasuntsua sustatzeko kanpainak eta programak eta horrelakoak badaude, ikerketa honen datuek erakusten dute programa horiek badutela eraginkortasunik edo ze ondorioztatzen digute? Bai, berez, programa konkretu buruz ez dut hitz egiten, baina bai egiten dute lasterketa bat eta ikusten dute 50-60 urte bitartean erretzeari uzten duten pertsonetan
edota hipertentsioa hobetzea lortzen duten pertsonetan, baita ere gaixotasun hauek garatzeko arriskua asko gutxiagotzen dela, nabarmiken gutxiagotzen dela, ez? Orduan, esan daiteke hori interbentzioak martxan jartzen baldin baditugu, oraindik ere, horrelako arriskua jaisteko gaitasun eduki dezakegu, inkluso 50 urtetik gorako pertsonetan, ez? Orduan, horiek eraginkorrak esan daitezkela agerian geratzen da. Eta hemen aipatu beharreko beste puntuetako bat, bada ez, lehen mailako arretak hemen duen garrantzia. Era batekoa, ez? Azkenean mota honetako faktoreak hipertentsioa, diabetesa, pisuaren kontrola eta lehenengo arretan aztertzen den zerbait izaten da, ez? Eta nik askotan adibide berdina jartzen dut, baina niretzako oso esanguratsua da, ez? Diru pila bat bideratzen da kristolako robotak erostera, ez? Gero ebaketa, bihotzeko ebaketak eta egiteko, ez? Diru guzti hori inbertituko balitz, lehenengo arretan, eta osasun kanpainak sustatzeko programetan eta, segurazki ez genituzke beharko robotoiek, bai? Jende askok ez dituzke bihotzeko arazoak izango, ez ginateke puntu horretara iritsiko, ez? Orduan, nik beti esaten du, niretzako osasun sistema baten puntu garrantzitsuana edo oinarria lehen arreta izaten da. Eta nik uste hor, bideratu behar ditugula esfortzuak, hain zuzen ere hori indartzeko. Eta zortze honekin guztiarekin lotuta agertzen zaizkigunak dira baita ere, osasunaren baldintzatzaile sozial bezala deitu genitzaieken horiek, ez? Ez dakit, pobrezia, hezkuntza, generoa, alor hauek ze garrantzia dute hitz egiten ari garen honen guztiaren inguruan? Bueno, ikerketa pila bat kaleratu dira, pila bat, zeinetan ikusten da, osasunaren determinatzaile sozialak existitzen diela, ez? Diru sartze txikia daukaten pertsonak normalean osasun okerragoa izaten dute, baina logika baten baitan aztertu daiteke hori, ez? Azken finean, diru sartze txikia baldin baduzu, garestiagoak diren elikagaiak ezin dituzu erosi, fruta, barazkiak, ez? Eta orduan, okerro jaten dezu, kolesterol gehiago daukazu, diabetes gehiago daukazu, eta azkenean gaixotasun kardiobaskularrak izateko probabilitate handiagoa. Generoarekin ere, erabat erlazionatua dago, ez? Azken finean emakume, hau askotan hitz egin dugu, ez? Baina medikuntzaren ikuspegi androzentrikoa, ez? Erakusten digu, badakigu zenolako sintomak eukiko dituen gizon batek bihotzeko bat izaten badu. Baina emakumeetan ezberdina da. Orduan emakumeak horrelako sintomak pairatzen dituztean ez dira konturatzen, hain zuzen ere, bihotzeko bat izaten ari diela, eta orduan, emaitza okerragoa izaten da, ez? Orduan hor, baldintzatze sozialak oso garrantzitsua dira. Orduan ere, azkenean osasuna sustatzeko kanpainak martxan jartzen ditugunean, kontutan eduki behar ditugu baldintzatzaile sozial guztia hauek, ez? Eta azkenean orokorren desberdintasunak konponduko bagenitu, segurazki osasuna hobetuko genuke askoz maila globalean, ez? Beraz, hor alde batetik badaukagu ez, aipatu duzun lan serio baten inguruko ondorioak aipatu ditugula, baina hor arlo sozialean dauden baldintza edo kondizionante hoi guztien inguruan ere, oraindik ere asko dagoela egiteko, baldin eta aipatzen ari garen ondorio guzti horiek, ondorio horiek erakusten digutenak gizarte benetan aplikatuko bada. Hori da, azkenean dena bere modu integralean ulertu behar da, ez? Pertsona guztiok ez daukagu probabilitate berdina gaixotasun paraitzeko, orain kardiobaskularrei buruz hitz egiten ari gara, baina hitz egin dezakegu minbiziaz eta beste gaixotasun askori buruz, hain zuzen ere bizi gareneko baldintzak oso ezberdina direlako, ez? Orduan, nahi baldin badugu osasunari, osasun ona izatea, denon eskubidea izatea, horrelako baldintzatzaile sozialak ere kontuan eduki behar ditu. Zalantzari gabe hori izango litzateke gaurkorako genuen bigarren gaia eta hirugarrena eta azkena aipatze aldera, Nature aldizkarian agertu den artikulu baten berri eman diguzu Izortze, eta nik berriz ere beti bezala, lerroburu edo irakurriko du, herpes zosteren aurkako txerto hartzeak dementzia arriskua murriztu dezakeela iradokitzen da bertan. Eta hau ere oso artikulu serioa eta oso polita lortu duten emaitza. Eta gainera da, esan daitekena, esperimentu natural bat.
Bai, ez da zerbait aurretiaz planifikatu dana, baina, bueno, gertatzen dena hemen da, bueno, Galesen, 2013 urtean, 80 urteko pertsonak eperzosterraren kontra txertatzen hasi zirela, ez? Momentu horretan, irailean 79 urte zituztenak txertatu zituzten, eta irailean 80 urte zituztenak ez, bai? Orduan, gero hor, ikerketa honetan konparaketa egin nahi izan dutenean, txertatuen eta ez txertatuen artean, pentsazazute urtebeteko diferentzia dagoela adinean, orduan taldea superhomogeneoa da, ez? Orduan perfektua da ikusteko txertoaren eragina zenolakoa da, bai? Eta orduan hemen egin zutena izan zen, historia kliniko guztiak aztertu pertsona hauetan 7 urteetan zehar, eta konparatu zeintzuk garatzen zuten dementzia eta zeintzuk ez. Eta kasu honetan aldagaia izango litzateke txertatuak versus txertatu gabekoak, bai? Eta orduan hemen ikusi zutena izan zen, txertoa jaso zutenen artean, dementzia garatzeko arriskua 20% gutxiagotzen zela, bai? Eta, bueno, nahiko interesgarria da, ez? Azkenean 20% asko da arrisku hori jaistearaztea. Eta, bueno, honek badauka erlazioa aurretik egon diren hipotesi batzuekin, ez? Aspaldian uste da, herpesa Alzheimerrarekin erlazionatuta dagoela, bai? Eta, bueno, honek erakutsiko luke, hipotesi horiek bide honetik dijoaztela, ez? Azkenean herpesangatik babesten baldin bagara, dementzia garatzeko probabilitate gutxiago daukagu. Orduan, bueno, hemen ere emaitza oso interesgarria izan daiteke prebentzioari begiratuta, ez? Agian interesgarria izango litzateke Alzheimerrarekin erlazionatuta dauden gene aldaerak dituzten pertsonetan herpes zosterraren txertoa jartzea, ez? Nolabait modu profilaktikoan, Alzheimer hori garatzeko probabilitatea gutxiagotzeko. Orduan, bueno, horre, ere, ibilbide bat zabaltzen da eta aztertzekoa da lortutako emaitza horiek. Hau entzun da, izortze, burura etorri daiteken edo lehendabiziko ondorietako bat edo izan liteke, ez? Hasi daitezela gazteagoetatik txerto ematen, horrela prebentzioa edo prebentzio lan hori edatzea lortuko da. Hain erraza da, edo hemen gauzak gehiago komplikatzen da, pentsatzen du baietz, ezta? Bueno, agian esan behar nuen hasieratik, herpes zoster birusa varicela eragiten duen birusa dela. Ara. Eta hemengo txertoketa egutegian sartuta dagoela. Vale? Hau da, normalean 15 hilabete dituzten umeetan eta 4 urte dituzten umeetan txertaketa hori ematen da, bai? Eta batzutan, varicela pairatu ez dituztenetan, 10 urtetik aurrera ere berriro txertaketa ematen da, bai? Orduan, teorian, hemen gu herpes zosterran kontra babestuak egongo ginateke. Bai, Galesen ez dakiz zehazki txertaketa egutegian sartuta ote zeukaten ala ez, baina, bueno, hori ere, bai du, Julen, hor ikerketa lerro bat ireki ez du. Agian, aztertu beharko litzateke hemen, hori herpes zosterren kontrako txertoa jaso dugunok eta jaso ez dutenek, etorkizunean, Alzheimerra edo garatzen dugun ala ez? Baina, bueno, hori karo, zarrak egin behar gara lehenengo. Nik ez dizuela gehiago jarri nahi, izan burura etorri zaidan galdera izan da, baina pentsatzen nuen begongo zela horre beste zerbait horren atzean. Baina, bueno, zartzen garenean gurekin ikerketa egin nahi baldin badan, nire aldetik bintzat ez dago inolako arazorik. Izortze Santin Gomez, gaur ere, bueno, hasi gara apur bat gai fribolo batetik, baina gauza nahiko serio eta hitz egiten amaitu dugu, gaur ere gauzak ikasi ditugu, pentsatzen dut datozen egunetan oportxo batzuk hartzeko aukera izango duzula, hartu atxeden, aprobetxatu oporrak, eta hemendik aste batzuetara izango dugu berriz ere, elkaren berri. Bai, berdin pasa, agur. Agurtu dugu Izortze Santin, goizeko 11:06 minutu izango dira segituan, eta bagoaz aurrera, dagoeneko gure laborategian bisita berezi da guzti, segituan izango da gurekin Maialen Teiabi, baina lehenago espazioera begira jarri behar omen dugu, hori esan digu Goiuri Zeizarandiak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. I see trees of green,
red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself. Bueno, zientzia giroan jarraituko dugu, zientzia edo turismo hori da kontua. Ez dakigula bitako zer den, baino atzo, Julen eta biok, aritu ginen, ikusten, Blue Origin enpresaren espazioentziaren aireratzea, eta egia esan aireratzea eta lurrartzea ikusi genituen, ez da Julen? Dena 2 minuturen bueltan izan zen eta... Motxa izan zen, bai, badirudi ez, gaseosaren aparra bezala egin zuela, ez gora igo eta igo orduko jetxi. Bai, eta zuko ipatzu duzun hori ez dakit espaziora joatea, baina ikusi genuen eztabaidatuko dugu, ze asko dago. Orduan, testu inguru jartzagatik, agian ikusi duzue, sare sozialetan, niri gertatu zait gaur goizan, Katy Perryren argazki asko ikusi ditu dala. Eta Katy Perryren musika entzun dudala, eta azken aldian, ez nuela inbeste ikusten Katy Perryreko guztietan, ez? Eta orduan, entzuleren bati agian gertatu zaio, eta zuek jakiteko, zergatik dago orain Katy Perry denon ahotan. Atzo, gure arratsaldean Texaseko goizeko 8 aldera, Katy Perryk, abeslariak, musikariak, Blue Origin enpresaren espazio ontzi baten bidaitxo bat egin zuelako, etzen bakarrik egin, bertan zeuden Lauren Sánchez, dala Jeff Bezosen emazte gaia, Jeff Bezos da Amazoneko jabea, zegoen Amanda Nguyen, eskubide zibilen aldeko ekintzaia, baita Gayle King aurkezlea ere, eta Kerian Flynn zinema ekoizlea, eta Aisha Bow NASAko zientzialari oia. Hemen izen horiek aipatu ditut, haien konturatu zarete, 6 emakumeretatik bik bakarrik daukatela zerikusia edo aurretik behintzat lana egin dutela astronautekin eta espazioarekin. Ze esan bezala Aisha NASAko zientzialari oia izan zen, eta Nguyenek astrofisika ikasi zuen, eta NASAn aritu zen ekintzaile bihurtu aurretik. Sona handia izan du bidaia espazial honek. Zergatik, lehenengo hemen badago datu garrantzitsu bat dela, espaziontzia martxan jarri eta lurreratu ondoren, bai esan dezakegula, 6 emakumez osatutako talde hau dela ofizialki 1973tik espaziora bidaiatu duen lehen emakume tripulazioa, all female. Hau da, esan bezala, 1973tik lehen aldia gertatzen dena, eta Jeff Bezosen enpresarako lehenengo aldia da. Soilik emakumez osatutako hegaldia egin dutena. Bigarren datu garrantzitsu bat. Ez dago inoiz, bidaia hauetan, piloturik edo astronauta aktiborik espaziontzian. Horren ordez, ibilgailua bere kabuz doa egan, beti 6 bidaiarirekin, eta egin dituzte aurretik horrelako bidaiak, horietako batzuk, egin dira ospetsuak, ze William Shatner aktorea edo Michael Stratham Amerikar futboleko izar handia ibili direlako bidaia honetan. Orduan, zer da bidaia? Hau da, espaziora bidaltzen dituzte? Esan dezakegu, baietz. Julen ez jarri aurpegi hori, ze ofizialki, teknikoki, espaziora egindako bidaia bat da, ze Karman linea gainditzen dute, eta nazioartean onartuta dago hori dela espazioaren muga. Karman linea pasatzen bali baduzu, esan daiteke, espazioan. Eta estratosfera gainditu dute, 75 kilometrotara. Ez? Beraz? Gainditu dute. Orduan, espazioan egon dira. Hori esan daiteke. Hori bai. Hemen datoz kritikak. Egia esan bidaia honek 10 minutu iraun zituen. Egia da espaziora iritsi zirela eta bertan gravitate eza sentitu zutela, 4 minutuz. Hau da, iritsi ziren, momentu baten gainditu zuten Karmalina, eta orduan hori, zero gravitatea nabaritu zuten, hor egan txiki bat egingo zuten espaziontziaren barruan, eta gero berriro itzuli ziren, baina dena izan zen 10 minutuko kontu bat. Aurretik, Katy Perryk berak azaldu zuen, eta ikusten aritu ginen baita ere, 2 eguneko formakuntza
jaso zutela. Hemen dator lehenengo ez egiten gure kezka edo gure zehar begiratua bai, Julen, honekin. Kezka ez, zalantzan jartzen dela. Hori da. Hau da, pixka bat honekin ikusten dugu, espaziora egindako bidaia bat orain arte guretzat beti izan dela zientziarekin lotutako zerbait, ez? Espazioaren esplorazioarekin lotutako zerbait, honek agerian uzten du hau dela turismoa eta hau dela publizitatea eta besterik ez, ze ea bi eguneko formakuntzarekin zer egin dezakezun. Guk ikusi dugunaren arabera orain arte NASAk, ze hemen niretzat oso garrantzitsua da desberdintzea, badaudela enpresa publikoak, espazio esploratzen dutenak, eta hor sartuko genuke ISS, International Space Station, edo horrelakoak, eta gero badaudela enpresa pribatuak, Blue Origin bezala, edo SpaceX bezala, eta hau, enpresa pribatu batek egindako bidaia da. Publizitatea dela eta turismoa dela, ze hori esan behar nuen bezala, NASAn eta ikusi ditugun gauzak, ez dakit urteak eramaten dituzte astronautak beraien burua prestatzen, bai fisikoki eta baita jakituria aldetik ere, orduan, 2 eguneko hauetan, ez dakigu oso ondo zer ikasiko zuten. Bai, eta beste galdera badago horrez, ez dakit NASAk SpaceX edo Starlink bat bidaltzen duenean, hor sateliteak doaz, horre ziurrenik interes pribatu asko egongo dira, sateliteak hor kokatze aldera, informazioa lortzeko, datua lortzeko, bat eta beste. Kasu honetan, atzo egin zuten horretan jaso da inolako daturik, jaso da inolako informaziorik, ikerketarako, zertarako ez, ezta? Ez zertarako ez, hori 10 minutu izan ziren eta orduan, meme asko egon dira. Daude, Fly Me to the Moon kantuaren bertsio luzeagoak bidai hori baino. Daude, eske... Atrakzio parke bada. Iragarki luzeagoak bidaia hori baino, atrakzio parke bada, guaritu ginen, guk egia esan streaming osoa ikusi genuen, luzeagoa izan zen aurretik. Den esaten hasita, kusia darrako streaming egin zuten, oso gaizki. Baina tira, aurretik egin zituzen elkarrizketak eta hori guztia askoz luzeagoa izan zen, bidaia espaziorako, bidaia bera baino, eta egia esan, hori, kritikak eta txaloa jaso ditu bidaiak, meme ugari baita ere, hasteko. Gayle King aurkezleak ez zuen joan nahi. Eta orduan, 6 emakume hauen aurpegia alderatzea oso barregarria da. Eta ikusten da irudietan Gayle King emakume gaixoak ez zuela joan nahi. Eta Oprak derrigortu zuela gutxi gora bera. Eta orduan horregatik joan zela, baina ez zuela joan nahi. Bestetik, Katy Perryk berriro, espaziontzi honek lurra hartu zuenean, lurrari musu eman zion, ez dakit, ez? 9 hilabete kanpoan egon izan balitz bezala. Izan zen, nahiko lotxagarri izan zen. 7 minutuko kontua, eta orduan jetxi eta atera zen, eta musu eman zion lurrari, izugarria. Esaten dute Katy Perryk, gravitate zero egoeran jarri zirenean, What a Wonderful World abesten jarri zela, eta txistak ere egin dira horregatik. Esaten dute horregatik irauntzuela ingutxi. Bidaiak horregatik hueltatu zirela azkar etxera, baina nik kritika asko irakurri dut orain memeak eta txantxaz aratago egia esan interesgarriak iruditu zaizkidanak, eta egia esan gustatzen zait horrela famatuek ere beraien iritzia ematen dutenean, ze iritzi teknikoa badakigu, hau da, hau farsa bada, hau ez da espazio esplorazioa, hau da dirudunentzako turismoa, baina gustatzen zait horrela famatuek ere esaten dutenean, aizu guk ere kritikatu egingo dugu, eta tartean, esan du Emily Ratajkowski, modelo eta idazleak, esan du, parodia bat dela, eta dagoela, pixka bat nazka ematen diola gertatutako guztiak. Esaten zuen, begiratu mundua nola dagoen, eta orduan ikusi zenbat baliabide gastatu ditugun 6 emakume hauek espaziora bidaltzeko. Zentzua badauka. Ez dauka zentzua. Ez da bakarra, Olivia Wildek esan du, bilioiak eta bilioiak gastatu ditugula, baina behintzat memeak
atera direla, ironikok izaten zuen noski, hau da, kritika bezala. Olivia Munn aktoreak ere hitz egin du eta esan du ez zuela zentzurik, ze bere galdera dela zergatik, zertarako. Eta hoxe da hemen erantzuna ez, publizitatea eta dirudunen aixirako hori da. Zer den gauza, Europako Agentzia Espazialeko ESAko operazio interplanetarioen taldeko ingenieria aeronautikoa dabil bere semearekin hemendik paseatzen, eta enez konturatu, baina gonbida genezaken gai honen inguruan aritzera, eta enez jabetu. Baina, una kaso orain diktarte bat harrapatuko dugu berarekin, ez tegitu. Harrapatuko dugu, ze interesgarria hemen kontua da, saldu dutela hau sekulako balentria izango belitzu zela, eta ez dela. Julenek atzo esaten zuen, hau zela herriko festetan, barraketan montatzea bezala kasi-kasi. 7 minututan bidaia amaituta. Zientziarako, pentsatzen dut espaziontzi hori eraikitzen aritu diren ingenieriek, eta hor ikerkuntza badagoela, eta horren aldetik, aurrerakuntzak egingo direla, baino, espaziontzi horren barruan joan diren 6 pertsonek behintzat ez dutela hemen aportaziorik egingo bidaia honetatik behintzat espaziontzira, eta gero beraien iritzi eta perspektibarekin ere, ez dakitzere egin dezakegun, hala ere niri asko gustatu zitzaidan William Shatner aktorea joan zenean, ze berak egin zuen bidai hau, duela hilabete batzuk, urte batzuk, ez dakit oso ondo, berak zer esan zuen, ze uste dut oso interesgarri, ikuspuntu interesgarria dela. Pentsatu nuen espaziora joate izango zela izaki bizidun guztien artean bilatzen nuen loturaren katarsi gorena. Han goian egote izango zela unibertsuaren harmonia ulertzeko urrengo urrats ederra. Kontakto filmean, Jodie Fosterren pertsonaia espaziora joan eta zerura begiratzen duenean, ahopeka esaten du, poeta bat bidali behartzuten. Nik beste esperientzia bat izan nuen. Jakin nuelako edertasuna ez dagoela hor kanpoan, hemen dagoela gu guztiokin, hori atzean usteak are sakonagoa egin zuen nire lotura gure planetan iminoarekin. Inoiz aurkitu dudan atxekabe sentimendurik indartsuenen artean zegoen. Espazioaren oztasun biziosoaren eta lurraren elikatze beroaren arteko kontrasteak tristura ikaragarriz beten induen. Egunero, lurraren suntsipenaren ezagutzaren aurrean aurkitzen gara. Animali espezien desagerpena, flora eta faunaren desagerpena. Izuak hartu ninduen. Espazioera egin nuen bidaia ospakizuna izan behar zuen, aldiz, hileta bat bezala sentitu zen. Nere hitzak ederrak iruditzen zaizkit, interesgarria iruditzen zait ikuspuntu hori izatea horrelako bidai bat egin ondoren, baina galdera badaukat. William Shatner, espaziora joan behartzen nuen konturatzeko suntsitzen ari garrela planeta eta horrek tristura eragiten digula. Da, tristura hori sentitzeko egin behartzen nuen milioika eta milioika eta milioika dolarreko gastua duen bidaia parodia moduko hau eta orduan, eta soilik orduan konturatu zara, joe, ze tristura ematen duen lurraren suntsipenak. Pentsa, ze isolatuta bizidan. Ez dakit isolatuta edo, ez dakit zer den kontua, baino testua ederra, baino William Shatner. Ez da beharrezkoa Blue Origineko espaziontzi honetan sartu, ez dakitzen bat 75 kilometrotara igo eta bueltarakoan esateko, ze pena, klima aldaketa. Maialen teiabide egunon bide batez? Egunon. Zaitu lagurtu. Kaixo, egunon. Baina entzuten ari zen, Bai, eta nik mikroa iriki diozik, uste nuen ozien momentutan parte hartuko zuela. Eskain bat gauza batu zaizkit hitz egiten zen den bitartean, lehen da bizi, hautaketa naturala iruditzen zait, alde batetik, 2 eguneko prestakuntzan ondoren, hor gehatzen baldin badea, selekzio natural, jazta. Osa, ez erzen, egia da, ez da behar planetatik atea behar izate hori mundua ulertzeko, edo. Bai, eta nik... Katy Perryren partetik adibidez, nik uste baitare azkeneko, ez dakit bat, batetan edo, horrelako deigarri izateko beharra daukala, eta comeback bat egiteko beharra daukala, eta titularrak beten nahi dituela nolabait. Nik bintzat sentsazio hori daukat. Nik ez nuen oso ondo ulertu jugada, ze guaritu ginen elkarrizketak eta ikusten aurretik, egin zizkieten elkarrizketak, eta berak esan zuen, agian, aprobetxatuko zuela, bidaia,
ze bira bat abiatu behar du orain, birako set lista iragartzeko. Eta gero, etorri zenean, eta berriz lurra hartu zuenean, eta galdetu zietenean, ea abestu duen, ingurukoei, eta orduan Keilkin kontatu zuen, What a Wonderful World abestu zuela, Keitik esan zuen, etzela bere abestien momentua. Orduan, abestu zuela What a Wonderful World Louis Armstrongena, etzuelako abestu nahi bere abesti bat, ze, etzen berarentzako edo bere abestientzako une bat. Baina eske aurretik kontatu zuen, egin behar zuen gauzetako bat zela, bere setlista iragarri. Orduan, ez dakit oso ondo, ez dut oso ondo ulertu jugada, baina hemen bi gauzetxo daude, guri bai tontakeria parodia kritikagarria oso, gertatu dena, hori bai, desberdindu nahi nuke, hau, eta benetako astronautek eta egiten dutena, ez dut esaten espazioaren esplorazioa bere baitan tontakeria bat denik. Naiz eta ez dudan guztiz ulertzen eta batzuetan nik ere, eta agian da kuñadismoa eta agian da demagogia, baina nik ere pentsatu izan dut zertarako hainbeste baliabide ilargira edo marterako bidaiak prestatzen edo espazio esploratzen gure lurra zaindu beharrean, baina badakit hori ikuspuntu oso azalekoa dela, oso kuñadistikoa dela, eta pixkat demagogoa dela esan dudan bezala. Orduan, ulertzen dut espazioaren esplorazioa, ulertzen dut zientifikoki aurrera pauso ugari egin direla azkeneko hamarkadetan, eta oso interesgarria dela, eta aplikazio gehiago dituela espazioaz gain bertan deskubritzen denak, ez dudana ulertzen da, espazioaren esplorazioaren izenean, dirudunentzako turismo mota hau egitea, eta bai kezkatuta geratu nintzen, momentu batean aurkezleak esan zuelako, ikusten ari gara orain, helduak ari direla bidaiatzen, baina laizter umeak izango dira bidaiatzen dutenak. Disneyland motxa gatuko zaie. Hori da, eta orduan hor momentu batean sentitu nuen barrenak uzkurtu zitzaizkidan eta esan nuen Northwest izango da lehenengoa. Distopikoa den hau. Eta sartu behar ditugu umeak pilotorik gabeko espaziontzi batean bidaltzeko ez dakit nora, gravitate eza zer den probatzeko eta ez dakit. Beraz, nik ere ospakizuna beharrean, William Shatnerreko ezala pixka bat, funeral baten moduan sentitzen dut kontu guzti hau. Nik galdera badakat, zenbat tampoi eman zieten emakume hauei 10 minutuko bidai baterako? Ze ez dakitak izuen, baina NASAk bere lehenengo emakumea bidali zuenean ustet 3 asteko misio baterako 100 tampoi eman zizkioten 3 aste horiek pasatzeko. Eta 6 emakume kontonokita jondiala euskalo zenbat eman dizkieten. Baina ez dakit, da hori baliabide eta diru xautze izugarria, baina gogorarazten dit adibidez, ustet Saudi Arabian dela, ez baldin manabil oker, zea bat eraikizuten eskiatzeko pista kubierto bat, horrelako zerbait, eta baitare da hori, aberatzentzako eta diru xauketa izugarria eta baliabide xauketa izugarri bat. Madrilen zentro komertzial baten ere badago, Bai, eskiatzeko pistak. Bai, leku ez du baien bakarrik, bai, eta duela urte batzuk, bai. Pista batzuk, gezurretazko elurra da, gezurretazko estrukturak, eta hauek badaude. Eta kiston ez tabaia dago, surf pistinekin. Bai, baita ere. Eta Olimpiar Jokoak Los Angelesen hor da biltza, beraien lehiaketa pistina, olatu pistinan egiteko. Baina Los Angelesen badaude olatuak, ez? Bai. Landatan ere badaude eta Parisko Olimpiar Jokoak Haitin lehiatu ziren, egia da itxasuan. Taitin, ez Haitin. Taitin markatu. Egia da itxasuan jokatu zirela, han lehiatu ziren, baina, hor badago ez da bai da ez, lehiakortasuna naturaren menpe jartzea, ez omen da onena, eta orduan olatu berbera denentzako, eta, ez da bai dago, tartean, polemika ere badago, lagun kableak nazten dabil. Gaur gonbidatu luxuzko badaukagu, Maialenek lagun ekarri du, bere txakurra, eta hemen dabil denok agurtzen posposik, baina... Da, manipulatzaile bada, lagun. Ez dut uste entzun dezuenik kaskoekin da hori dana, baina negarrezeon zuen mimoak eskatzen. Eta aitona bada, mimoak nahi ditu denbora guztian, eta nolatzaituzten ikusi
pues dakit, zenbat urte bete horrako zerbait, ez? Pues, claro, orain dago, eske, eta eske. Bueno, lagun etorri da, baina Maialen Tellabide etorri da, protagonismo guztia lagunari da bere ganatzen gurean, baina uste dute gaur ostiral gaua ez dela, baina ostiral gau giroan jarri behar dugula San Francisco. Ostiral gaua San Franciscon. Gaur self-service bat egiteko asmoa dakat, niretzako programa bat, eta espero zuek eta entzulek baita ere onartza. Orain dela 10 urte, Friday Night in San Francisco diskaren lehen abestia entzun nun, lehen aldiz eta txundituta geratu nintzen. Hainbat galdera etorri zitzaizkidan burura, Donostiatik Debarako Euskotren bidaian, ez dakitzen bat aldiziten un hori astero, eta 10 urte beranduago, nere buruari galdera horiek erantzuteko momentua dela iruditzen zait. Nik entzun nuena entzutean nahi dut, eta 4 galdera nagusi etorri zitzaizkidan, baina lehendabizi entzun dezagun Mediterranean Sundance. Bagoaz, baina lagunen atzak egurrean erentzuten ederki ginen. Kiston temazua, ez dugu gehi entzun, hasiera bakarrik entzun dugu, baina bueno. 4 galdera. Zein estilo da hau, zer gaude entzuten? Zergatik nago flipatzen, horiek izan zian nire galderak. Paco de Lucía eta nor gehiago. Eta bestea, zer dator tematzar honen ondoren. Ze, esan behar da, nik Spotify garai hartan ez nuela ordaintzen, eta orduan modo aleatorioan azaldu zitzaitela ezin izan nula disko osoa entzun momentuan. Baina, bai, banan galdera hauek erantzutea proposatzen dizuet, zein estilo da, zuek zein estilo dala esangotzen nukete? Ze nik ez dut definitu, estiloa, ez naiz gai izan, eta ez zait iruditzen ez dara superberrezkoa danik. Badauka flamenkoaren eragina, badauka pixkat, ez da estilo bat, baina pixkat gitarra fronterizoaren kolorea, pixkat Mexiko estatu batuen muga horretan sortzen den kultura mexa horretan, batzutan badaude, bai, nola definitu estilistikoki, baina gitarra kolore batzuk badutenak pixkat, pentsatzen dut countryaren, musika sureñoaren eragina, baina Mexikoko musikaren eragina, hor sortzen dira giro batzuk. Latinoa, zerbait latinoa. Hori da, bai, eta pixkat horren kolorea hartzen diot, eta pentsatzen dut jazz eragin pixka bat ere hor badagoela. Deskonzentratuta egongo gehan, ikuste ordu erdi osoa, oso bihurri dago lagun, normalean ez da bihurria, baina, en fin. Entzuleo, entzuten dituzen klaska horiek lagunen atzak dira gure laborategiaren egurrean. Bai, jo, barkatu. Berez oso txintxoa da, baina bihurri etorri da. Bueno, 1980ko abenduaren 5ean egindako kontzertu baten zuzenekoa da, entzuten nahiana. Musika improvisatua dela, esan dezakegu, eta flamenkoa entzun dezakegun bezala, Paco de Lucía dagoelako, eta Paco de Lucía entzuten malimadezu, flamenkoa entzuten zaude nolabait, eta precisamente hori latin musika edo zantzu latinoak dituen zerbait. Berarekin jotzen dagoena Aldi Meola, da, barkatu, Aldi Meola, eta diskoan baita ere John McLaughlin dago. Haian izenak ez zaizkizute ezagunegiak egiten, baina gero esplikatuko dizu eta aurrerago nortzuk dian. Momentu hartan, munduan aktibo zeuden 3 gitarrista honenak. Esan bizute, bigarren kafeko entzuleek, disko hau eta 3 gitarrista hauek entzun dituzte gehiagotan, Bai, nik uste bai. Aipatu izan ditugu eta tartetxoak eskin izan dizkiegu, eta beraz, nolabait belarrian ezagun egingo zaizkie, bai. Bale. Momentu hartan, 1980an, munduan zeuden 3 gitarrista honenak batu zian, San Franciscon, berez bira bat egin zuten, estatu batuetatik, eta San Franciscoko kontzertua grabatu zuten, abenduaren 5ean. Eta jazz diska bat omen da, edo jazz bezala konsideratzen da, eta jazz kategorietan edo jazz zerrendetan sartu dute, eta ez da, nahi kostait ez zait jazz disko bat bezala entzutea, baina egia da improvisazioa daukan einean,
bagian fusioarekin zerikusia daukan zerbait ere izan daitekela. Orduan batira, esan dezagun jazz estiloko diska dela, baina zapore mota ezberdin askorekin. Hori, pixka kokatzeko zein estilo den. Entzun dezakegu berriro hasieran jarritako klipa inigu? Osoa esan dizu, edo klipa? Osoa, ez, lehenengo kabat hori. Bueno, entzun dezakezuten bezala, kalitate izugarrizko gitarrista dira, virtuosismo mundiala daukatenak, eta horregatik flipatu nun, bigarren galdera erantzuten, virtuosismo brutala dago diskantan, 3 gitarristen partetik. Baita ere, hau da zerbait oso amerikanoa, amerikarrentzat zenbat eta bizkorrago eta fuertago jo, ordun eta gitarrista hobeagoa zea. Eta, bueno, nik pertsonalki ez pentsatzen horrela izan beharko lukenik, bizkor jotzak esan nahi du, bizkor jotzen dakizula, ez du beste ezer esan nahi. Flamenkoan ere badago, ez? Abiadura eta gero dinamika oso auskorren joera hori, ez? Bai, badago, baina egia da, haian flamenkoak erritmikoki badauzkala beste zenbait gauza rockeroek ez dauzkatenak. Eta orduan batira, bizkor jotzeak, adibidez, diskan zehar zuzenekoa denez publikoaren entzun dezakegu. Eta zerbait bizkorra egiten duten momentuan, publikoa, euforia. Hori da, bai, eta esatezu, Paco de Luciak egin du, orain bertan ez dakiz zer, ez dakiz mat geruza aldi berean erabildiz, baina ez du tiki hola super bizkor jo, eta nahi mundiala iruditu zait, eta inork ez du ingarrasi momentu hortan. Osea, egia publikoak pixkat erreakzionatzen duela su artifizialeko momentu horietan. Baina, bueno, hori ere, publikoaren araberako zerbait da. San Franciscon grabatutako zerbait da, hori publiko amerikarrek bezala erreakzionatzen duten moduan erreakzionatzen. Showtime. Hori da, hori ere badela. Orokorra da, batzutan flipatzen dugu jatetxeetan jartzen digutelako, ez dakize loreren, ez dakize marraztu, eta donutx bat, eta gainean jeringila bat gaztarekin, eta gainean ez dakizer, eta ez dugu apreziatzen, batean tortilla patata simple bat dagola, puntuan, ez? Dagola perfecto eginda, eta bakarrik, claro, arreta gehiago su artifizialekin ematen dute. Bai. Ez da la musikan bakarrik gertatzen. Bai, alor askotan gertatzen da, baina nik uste diska honekin egia da, mundiala da, ziratik bukarara, eta ez nago merituak entzen bizkor jotzeari, erne, iruditzen zait zerbait teknikoki izugarri zaila dena, baina ez da guztia, ez gaitezen hortan bakarrik fijatu. Elkarren arteko konexioa ere da zerbait nik ez dena entzun, egia esan, nola aurre ikusten duten besteak egin behar duna, kontanuki improvisatzen daudela zati asko, badaude gauza batzuk paktatuta eta entzuten dira, baina nola erantzuten dioten elkarri, nola elikatzen duten kompetitioetate sano bat, zuk hori egin dezu, nik ere bai, ez dakiz zer, ez da... Ez dago ala ere, ez Paco de Lucianen inguruan dokumental desente egin dira, batzuk oso onak, bat bere semeak zuzendu zuen, Ribeira Maia inguruan Paco de Luciak bizitako azken urten giro hartan, eta baina disko eta zuzeneko honen dokumentalik ustut ez dagoela, ez? Ez, baina, klaro, kontuan euki Aldi Meola eta John McLaughlin oraindik bizirik daudela. Nik uste haien itxarongo dutela... Eske kontatzea nolakoa izan zen prozesua eta ulertzea... Aldi Meolak kontatzen du. Badago elkarrizketa bat, zearena, Rick Beatorena YouTubeen, pare bat elkarrizketa daude, eta hor esplikatzen ditu hainbat, hori, zenbait gauza, adibidez Paco de Lucia zelako urduriz egon, eta zelako galduta sentitzen zen, eta horrelako gauzak, ez? Baina... Paco de Lucia historiako gitarrista honenetako bat izan da ere, beti sentitu zen nahiko arrotz bere giro estilistikotik kanpo, flamenkotik kanpo. Jasean aritu zenean, oker espaniz, bibikinekin egin zuen bira bat, ez da? Jende askokin. Egon zen momentu bat, nun ikasi behar izan zuen zifrado modernoa zertzen. Eta hori trasladatu bere mastillaren gitarraren lekuetara. Hauekin... Pim. Zer?
Zifrado modernoa. Zifrado modernoa. Bueno, zifrado modernoa edo zifrado klasikoa, alegia, Paco de Luciak etzuen harmonia ikasi. Bai, hori, Paco de Luciak etzekin teoria musikala. Hori da, oinarri batzuk jakin bar izan zituen, jazz inguruan improvisatzerakoan ere, badaudelako lege batzuk, hau Maialenekin izazaldu du, improvisazioa ez da, guazin improvisatzera, badago kontestu bat, hizkuntza bat, eta hizkuntza horren, oinarrizko abezedarioa, nolait barneratu behar izan zuen. Eta hemen jartzen badu B, mag zazpi, da akorde bat, eta akordea honek dauka sonidot, orduan nik egin dezaket gitarran hemendik, ez? Pixkat hori lan duzuen. Zuk abestiren bat edo beste ez aldezu ikasi hola letra maiuskula batzurekin. Edo ez aldezu inoiz ikusi hola D, F, gauza horiek. Hori da zifratu amerikarra o zifratu modernoa. Zifratu klasikoa oso desberdina. Hori da, baina berez, zifrado amerikarra deitzen diogun hori, ez da amerikarra. Bai, kasu kontatu nizuen. Hori da. Bai, kontatu nizuen. Zerati dakinik hau, Maialen kontatu zion oso ondo. Nik egiten dut musikaz ideia zipitzirik ere ez duen. Bai, entzularekiko begiratu. Auditoria itezu oso ondo. Baina, inorke entzuten gaituen artean, jende askok inoiz gitarrarekin, edo ukelearekin, edo horrelako instrumenturen batekin, jarri diote aurrean partitura bat, kentzazpiren abesti bat, eta hor akorde batzuk daude idatzita. Eta akordeiek batzutan, letra batzuk. Maiuskula. Eta orduan jartzen du E, eta badakizu dela Mi, eta jartzen du G, eta badakizu dela Sol, eta holako gauzak. Bueno, hori, Paco de Luciak etzekien. Gizkien gauza asko eta askoz gehiago, baina nolabait hizkuntza hori bera batzuen menderatzen. Seguruenik guztia belarrian zeukan, baina zeukan izenik jarrita. Paco de Lucia musikari bat hasieratik bukarara. Eta behartzuena zen jakitea ze entzutezun, baina beak bazekin hori kontrolatzen, baina hori beste kontua. Estiloen nasketa izugarriago diska hontan, esan dizuetan bezala kompetentzia sanoa, gainera euren arteko parreak entzun daitezke nola xaxatzen dioten elkarri. Hori oso polita da. Bai, benetan esatizuet, gomendatzen dizuet, gainera grabatuta dagoen moduagatik, nun publikoa entzulego asko entzun daiteken, barneratzen zaitu asko, publikoan esertzen zaitu nolabait, eta ez dut esaten ikus daitekenik, baina baitare paneoa dela nola dauden sakabanatuta soinuak ezkerretik eskubira, ez? Entzun ditzazkezu irurak oso argi nun dauden, oso argi, hasta cierto punto. Batez ere, kalidade honeko grabazio bat eskuratzen baduzu. Ze disko badago high resolution delako formatuetan, eta hor planteamendu hauek bai estereofonia, ezker eskubi paneatzen den hori, baina baita sakontasuna, planoa eta askoz gehiago antzematen da. Orduan kasuntan gomendatzen dizuet, entzutea kasko honekin, edo bozgoragailu honekin, benetan kokatu ahal izateko nun dauden musikariak. Hola, zerbait teknikoa, McLaughlin eta Paco de Luciak daukate nailonezko sokak dituen gitarra, eta Aldi Meolak dauka metalezkoa. Orduan, bai dago timbrean desberdintasuna, baina gero baita ere, McLaughlinek eta Di Meolak puarekin jotzen dute, eta ordea Paco de Luciak atzak erabiltzen ditu, eta nabaritzen da. Nik bintzat nabaritzen dut. Baita ere, belarria beste modu batera ezita dukadalako, baina bai, entzun daiteke, eta gero baitaren norberaren estiloa, bai, desberdintzen da. Nik Paco de Lucia bintzat berehala desberdintzen dut, desberdinena delako iruen artean nik uste. Baina, entzun dugun klip hortan, Mediterranean zandan zen klip hortan, neri mundiala iruditzen zait nola dauden denbora guztian egitura harmoniko bati bueltak ematen, eta rumba bat ematen duen ritmo bat puskatzen dute, eta bilakatzen da zerbait oso barrokoa kontrapuntuarekin, baina bata besteari erantzuten, ez dago paktatuta zer joko duen bakoitzak, baina super ondo geratzen dago ulermen maila bat, eta konexio maila bat, neri bizkor jotzeak baino gehiago esaten didate gauza hauek, behaien musikari maixulanetik. Eske benetan esatizuet, da disko bat, batu zian 3 pertsona, eta izan zen gau magiko bat. Ez da, ez da gila, berriro gertatu zen. Baina bai, da hoja sota, eta eskerrak grabatuta dagoela, eta hor geratzen da, etorkizunerako, ze bestela galduko zen, eta bakarrik, kontzertu hori ikustera juntzianek jakingo zuten, ze pasatu zen gau hortan, baina zorionez grabatu zuten. Inigo, denbora dakat pixka bat jarraitzeko? Bai, ala ere, pentsatzen dut, igual nien izak klaratu, zehatzen nengoen eta Julen da Goiurirekin hitz egin duzu, baina bitan egingo dugula.
Bai? Bai. Ah, bale. Asko da gora indi kontatzeko. Bai, horretik galdetu eta... Bai, nik uste merezi duela, ze gero gitarrista bakoitzanen murgildu nahiko duzu. Bai, 10 minutu dauzkagun, nik uste nola baite gaur... Hori da, gaur oinarrizko planteamendu bat, eta gero xehetasun gehiagotan sartuko gara horrengoan. Nik adibidez ez nekiena, zan John McLaughlin, nik asumitu nun estatu batu arrazela. Britaniarra da, Yorkshirekoa. Yorkshire, Doncasterrekoa. Eta 83 urte ditu. Ostras, nik hainbeste ditu. 83. Dimeola da, gazteena. Dimeola da, Al Dimeola, pues ez dakitaka pixka bat, onartu ezagun mafioso izena. Bai. Mafioso izena dauka, Al Dimeola. Da New Jerseykoa, estatu batuarra, familia italiarra daukana. Familia. Hori, familia. Familia italiarra daukana. Eta bai McLaughlin eta bai Dimeola izan dira jazz fusioaren talde garrantzitsuenetako partaideak. Batez ere hasiera mantziotenak generoari. Egia generoa Miles Davisek hasi zuela, Beaches Brew diskoarekin, baina eske diska hortako gitarrista John McLaughlin da. Orduan bat dira. Eta gero bakoitzak bere bidea egin du, oso bide ezberdinak, esan behar da, baina oso interesgarriak, urrengo astean ikuste harritu ingo zaituzte dela, batez ere John McLaughlinekin, baina bai Paco de Lucia aurkeztea, ez dakit asko merezi duen, danok dakigun orden Paco de Lucia. Atzeo nintzen zeinbait elkarrizketa ikusten, hola kuriositatez, eta oraindik izugarrizko atentzioa ematen dit, zelako antsietatea zeukan estenatokira igotzeko. Osea, ez nun imaginatzen. Eta, etxo, Al Dimeolak komentatzen du Rick Beatorekin daukan elkarrizketan, nola, lehenengo aldiz ezagutuntzianian, izan zala Al Dimeolaren Gypsy Dance. Ez dakit, Gypsy diska, uste Gypsy bakarrik dela, Gypsy diska grabatzeko izan zala 78, orai. Grabatu zuten Mediterranean Sundance, eta Paco Zeon ezintzula jo. Eta antza, marihuana pixkat eskatu behar izan zuten. Errezun. Eta martxan jarri zen. Eta izan zen, toma bat, marabillosoa, diskan dagoena, eta antza, kristalan bestaldean dauden teknikariak eta zeudela, impresionante, ez da gizero zeudela, txundituta, baina hori, porrotxo bat eta geroia a funcionar. Ze gizonak ezintzun, eta antza, urduritasun horrek harrapatu du bizitza osoan zehar. Elkarrizketak egiterako momentuan ere bai, oso urduri jartzen zan, zan gizon bat benetan sufritzen zuela izarra izatearen kondizio hori. Benetan gaizki pasatzen, atentzia ditzaiz esatezu, baina nola posible, horrelako maixu bat, ja, relajatuta gamerko zan, hainbeste kontzerturen ondoren, ba ez, eta gainera, berak esaten zuen, gehiengotan gaizki jotzen zula. Esaten zuen, Paco de Lucia, osea, mesedez. Eske, zukak orde bat gaizki jotzen dezunean ondo sonatzen du, eske, no me fastidies. Baina, bai, maixulanaren, edo maixuaren, ez dakit, ni flipatu iten dut. Osea, ze orduan zegea besteak. Osea, berak bere iritziz gaizki jotzen baldin batzun, zer geha besteak. Baina bai, nik benetan esatizuet, osea, disko hau iruditzen zait berezia dela, musikaren historian, ze gainera, 7 milioi kopia saldu zitun, jazzeko disko akustiko batek zuzenean 3 gitarrarekin, osea, etzan talde bat, etzon bateria, etzon basua, etzon pianoa, ez deona besaririk, ez, 3 gitarra, zuzeneko akustiko bat, 7 milioiko salmenta gaur egunean oraindik saltzen dena. Normal. Osea, horraitik esatizut, benetan gomendatzen dizuela entzutea, ez dago horrelako besterik, ez dakit hitzik esplikatzeko, egia esan. Asko du flamenkotik diskoak momentu gehienetan. Gauza importante bat, kontzertuaren egituran ez daude denbora guztian 3 jotzen. Bikote ezberdinak egiten dituzte, Paco Meola, McLaughlin Meola, McLaughlin Paco, gero bakarkakoak ere badaude, hor nik flipatu egiten dutela. Nei gehiago gozatzen zait, Paco de Lucia ez dakit nabaritu den.
Eta gero ja, irurak elkarrekin, ja diskoaren bukaeran. Eta diskonen bukaeran badago abesti bat, dagola grabatuta New Yorken, ez da zuzenekoa. Gero xeago grabatutakoa da, estudioan, baina baita ere, magia entzun daiteke berdin. Bai, eske ez dakit. Eta ez dut nahi gauza gehiago kontatuz, ez dut aurreratu nahi informazioa. Ondo iruditzen bali mazizu Maialen, diskontako Frebo rasgadoari gara entzuten, eta kantu honekin, agurtuko ditugu gaur gure entzuleak. Datorren asteartean, ikusiko dugu elkar, Maialen? Bai. Julen goiko etxarbe gozo, datorren asterarte? Ondo ibili? Goiuri zeizarandia. Bihar arte. Eta entzuleok, zuek plazara baduzu, bihar goizeko 10:05 hemen txizango gara kafe hartzeko prestuekin. Orain informazioaren txanda, naiz irratian. Bueno, orain ez. Minututxo batzuk barru, momentuz gozatu Dimeola, McLaughlin eta Paco de Luciaren Frebo rasgado honekin. Keep calm and bigarren kafea.